Dugu segurtasun hitzarmenaren batzarra gaur eta nik uste dut esan dezakegula giro ona egon dela, lan giroa guztion artean, partidu guztion artean, eta nik uste dut hori dela eredua era horretan lanean jarraitzeko. Hortik aurrera eman diegu hitzarmenari buruz dauzkagun datu guztiak, eta aipatuko nuke datu zehatz bat, eta da nola oraindik ez dala bete urte bat hitzarmena sinatu genuenetik, eta momentu honetan ja 158 eginda dau. Horrek esan nahi du, ibilbide ona daukagula eta jarraitu behar dugula, nola ez, baina nik uste dut orain arte egindakoa oso baliogarria izan dela. Hortik aurrera baita ere, azaldu diegu estudio soziologiko bat pasaren urtean egindako ikerketa soziologikoa, eta emaitzak geure aldetik baita ere edo geure ikuspuntutik emaitza onak dira. Segurtasunaren balorazioa da ia notablea, ia 7, eta baita ere poliziaren lanaren balorazioa baita ere 7, zerbait. Nik uste dut datu onak direla. Egia da jendeari arduratzen zaiola Bilboko segurtasun egoera, baina dauzkagun datuak nik uste dut onak direla momentu honetan. Geure hitzarmenean agertzen dira neurri batzuk, eta dire auzoetatik tailer batzuk egiteko gizartearekin, elkarteekin eta auzoko jendearekin. Hori ja martxan dago Otxarkoagan, eta martxan jartzeko oraintxe bertan Rekalden baita ere, eta daukagun esperientzia oso positiboa da, eta gure asmoa da 8 barrutietan zabaltzea esperientzia hau.